Todavía pantalla. Bueno, eguerdi on denei, 2022ko azaroaren 9 da gaur, eguerdiko 12ak. Adunako udala kontratazio prozedura abiatu zuen, Adunako argitegi publikoko LED teknologiako 193 argiren hornitze eta aldatze kontratatzeko lehiaketa. Aduna 2022-02 espediente zenbaki duna. Urriaren 19an A gutuna zelaren irekia burutu genuen, eta udal teknikariek egindako txostenaren arabera puntuaketa honakoa izan da. Bi enpresa izan ziren aurkeztu zirenak, aurreko gutuna zelaren irekieran ikusi genuen moduan, Electricidad Cuadra SL eta Leikolaren Iluminación y Control. Hauek izan dira udal teknikariek egindako sailkapen zenbakiak, Electricidad Cuadra SL 12,5 puntu, Leikolaren Iluminación y Control 16 puntu. Puntuaketa hau gutuna zelaren puntuaketari dagokio, eta beraz, behin hau horrela, gaur bigarren edo bergutuna zelaren irekierari ekingo diogu. Identifikazioa. Maria, Jesús, María. Listo.
Bueno, esan bezala bi enpresa dira aurkeztu direnak, bigarren fase honetara pasatzeko baldintzak bete dituzte bi enpresek, eta beraz, bigarren gutuna zela, formula bitartez zuzenean balora daitezkeen ofertei irekierari ekin diogu. Alde batetik, elektrizia kuadra, prezioa bez gabe 327.395, eta epe hilabetetan hilabete bat. Vale, anexo 2, modelo de proposición, electricidad cuadra. Eta bigarrenik Leikolan SL, prezioa bez gabe 327.000, eta epe hilabetetan hilabete bat. Ez dago. Prezioa eta zenarioa. Ez dira. Berriz. Eta oferta Leikolan, bigarren anexoa. Bueno, esan bezala, bi enpresa dira aurkeztutakoak, eta honekin amaiera ematen diogu begutuna zararen irekierari, eta orain udal teknikariek eta begutuna zararen arteko batura egingo dute, eta sailkapen emaitzak argitaratuko ditu horrekin batera. Eskerrik asko bertaratzeagatik.